Bego Burgoko azoka mediebala aurkeztuko deutsuegu. Gu, agintariak gara eta bera alkaldea eta ni obispoa naiz. Apur bat azalduko deutsuegu. Atxekaldean ikusi daikegu plaza nagusia dagoala eta bertan merkatariak batzen dira euren produktuak eta saltzeko. Bertan daukagu katedrala eta bere alboetan katedralaren barruan edo kanpotik fatxadan lan egiten dabezan dagoz. Adibidez, kanteroak, arkitektoak, eskultoreak eta bar. Hor daukagu guk lan egiten dugun tokia, udaletxea. Bertan bozkatzen dugu nork izango dan urrengo alkatea edo obispoa edo baita ere egiten dugu legeak. Bertan bai daukagu juglareak. Turistak eta hirian bizira bezenak entretenitzen. Eta hau izan da guztia. Gara katedraleko arkitektuak eta gure tailerra diseinos de luz deitzen da. Arkitektoak gremio bat dira, hau da, ofizio berdina duten pertsona talde bat, eta hirutan banatuta dago. Maestro, ofiziala eta ikaskuna. Ikaskuna dago como praktikan, ofiziala lan egiten dau eta maestro dauka autoritate gehiena, hau da, jefea deitu aldiako. Bueno, ahora les vamos a explicar el proceso de trabajo de los orfebres. En primer lugar, fundían los metales. En segundo lugar, cincelando y pudiéndolo con el martillo les daban forma. En tercer lugar, siguiendo, fruto de la orfebrería se obtenían temas religiosos como cálices, cruces, fruteros, charolas, cubiertos, ceniceros y asas de palo. Oso aukera polita izan da, nik uste dut postu gehienak ikusi dodazala eta asko ikasi dugu Erdi Aroan estruktura soziala eta gremioak antolatzen ziren modua eta ikusi dugu zumeak entzu salsa eta oso esperientzia polita izan da. Eta gero irekitzea ere guraso eta etortzeko eta ikusteko beraiek egiten duten lana, gaina tokia dago, puesto guztiak ikusi daitezke eta horrek aukera polita ematen du beren lana guk ere ikusteko eta beraiek ikusten dituzu beren erbitzito eta esplikatzeko orduan eta oso polita da. Oso ilusio handia izan dabe ia gurasoek ze uste daben eurek egindako lanari buruz eta orduan polita izan da eurek ikustea.